Albertania argitaletxeak aurkezten du Irene Nemirovskiren Odolaren sua. Itzultzailea Jose Antonio Sarasola. Esataria Jose Felipe Auzmendi. Odolaren sua. Irene Nemirovski. Itzultzailea Jose Antonio Sarasola. Olivier Rubinsteinentzat, gure amaren azken eleberri hau aurkitu zutenentzat, Olivier Philipponat eta Patrick Linhart eta Odolaren sua babestu duten guztientzat. Denis Epstein. Argitaratzailearen oharra. Duela gutxi, Irene Nemirovskiren bi obra argitaragabe, Suite frantsesa eta Odolaren sua berreskuratu izanak, eta berauen argitaratzeak Europan eta Amerikan lortuko zuen arrakasta izugarriak, behin berriro frogatzen digu, idazle handien patu literarioa, alabeharraren naikerien eta obraren hurbileko pertsonen borondatearen konjuntzio misteriotsuaren eskuetan egon ohi dela. Odolaren sua eleberriaren kasuan, Olivier Philipponat eta Patrick Linhartek, Nemirovskiren gaur egungo biografoek ekin zioten ikerketa lan zehatzari esker aurkitu ahal izan ziren autorearen eskuizkribu eta zirriborro ez ezagun batzuk Imekeko Institut Memoires de l'Edition Contemporaine artxiboetan gordeta zeudenak Parisen. Dokumentu hoiek André Sabatierrenak izan ziren, Nemirovskiren argitaratzaile eta adiskidea izaki, idazleak bere paperak lagazizkion 1942an, etxaiez inguratua eta atxilotua izateko zorian aurkitu zenean. Oharturik paperaien artean eleberri oso bat zegoela, eskuz eta estu idatziriko 30 orri ziren ia bat ere urraturik gabe, eta hasiera bat zetorrela, Denis Epsteinek, Nemirovskiren alabak zeuzkan orrialde mekanografiatuekin, Olivier Philipponat eta Patrick Linhartek, beren aurkikuntza garrantzitsuaren berri eman zioten literatur munduari, eta horrela, Irene Nemirovskiren miresle ugariek, haren talentu paregabearen beste fruitu bat gozatzea ahalbidetu zuten. Pontxe gozoa edaten geunden, nire gazte denboran bezala sutondoan eserita, nire lehengusu Erard Andre gizonak, haien seme alabak eta neu. Udazkeneko iluntze gorri hoietako batzen, euriz asetako nekazaritza lurretan, arrats gorriak biharamuna izetxua iragartzen zuen, beleak karranka ari ziren. Etxetza arrotz honetan haizea zirrikitu guztietatik sartzen da udazkeneko usain bere. Sample complete. Ready to continue?